Eta hemen mataderoa egon da? Berton abiatzen egon da mataderoa? Ondino handa, zera, izana. Oin gazteak eta odeki, anatzean. Han izitzen batean, da gu joaten gintzen, mutikotan, igual, eskolati urten edo, lokesea, eta mataderora, ganadu egan, ikusten. Aragora igote gindun, ze batzuk, hasten zirean, goiti begituten, gindun. Oten gintzen, sarri, oten gintzen mataderora. Eta batez bere hor, behiek eta txalak eta holan, izango ziren, edo... Bai, behiek eta txalak gehien. Ze txarrik eta orduan, bueno, honik karnezuro bai hilte hori zen bertan. Beste batzutan ez, bai, bertan bai hilte hori txarri, ostean ez. Hartxoape bai. Hartxoapere. Hartxoape haurek hilte hori karnezerian, ostean bertako jentea ez. Bertako jentea saltzaurin ganadu epakarrik eroatori zenara, gero haurek manejatu horien.